Elizondoko final aurrekoaren irabazlea, 729,5 punturekin, Alaia Martin Etxebeste. Hasierako agurran esan duzu egan egitera, ez egan egin dezagun. Hori sentitu duzu saioa, zure burua egan egiten? Modu batean nahi nuen oinak bai lurrean izan, hau da, kontzentrazioa mantendu, baina lotu gabe askotan. Txapelketakolako berun bat jartzen digu sorbaldetan, eta nahi nuen askatasun pixkat eman nire buruari jolasteko, orduan. Kaixo Elizondo, herri xarmadun, kaixo ezagun, ta ez ezagun, gehien maitatzen dudan jokoan, jolasean nahi dut jardun, jolasean nahi dut jardun. Ginen aurraren ilusioa, nola geurekin daugagun, bi urbedi gure lagun, oinak holtzan ongi finkatu, ta egan egin dezagun, ta egan egin dezagun. Alaia Martinek irabazi du Elizondoko saioa 729,5 punturekin. Alaiak bigarren itzulian Amurrion kantatzeko txartela eskuratu du zuzenean. Gainontzekoek hurrengo saioen zain egon barko dute. Baztanen gaude, Elizondon. Pausuz pausu iritsi da txapelketa nagusia bertara, eta berarekin batera baita hitzetik hortzera ere. Esaerak dio, pertsona baten arima nolakoa den jakiteko begietara begiratu behar zaiola. Baina begiak bezain garrantzitsuak dira zapatak gure gaurko elkarrizketatuarentzat. Harri juria Elizondoko zapatagilea da, kiskikaska bere tailerrean jarri dugu hitzordua. Bertsolarien oinei begiratu beharrean, bizitzako urrats eta oinetakoei begiratzeko. Harri, zuk noiz erabaki zenuen zapatagia izatea edo zapatari ofizioa ikastea? Langabezien indaon garai batean, nola iteren erbiziei buelta manbarra niola eta atrazen idea hoi, jakin gabe zertzen, hasi nintzen pixke bat esperimentatzen ez, baten gana jo, bertzen gana jo, justen zertzen mundu hau, eta ja salseatzen hasi nintzelaik eta gustokoa izaten alnuela kusi nuelaik, sortzen hartu nuen ja dezizioa. Eta zergatik zapatari? Ikusten nuelako olako lan batean seguraskire gustora egoten nintzela. Eta zuk aurretik bazenuen beste lan bat, beste ikasketa batzuk, ez? Lehenik ikasi nuen diseinu grafikoa, eta hor amesten nuen argazkilari izateakin, egon nintzen diseinatzaile bezala 3 urtez lanean, eta gero utzi nuen hori ikasi nuen argazkilaritza. Fase horiak itu zen, deziditu nuen baztanera bueltatzea, eta ikusten nuen baztanen hortik bizitzea etzela inerresa izango. Bai, hemen bizi nahi dut, baina ez dute dozein lanetan ibili nahi, eta hortik atrazen idea eta hola xen. Eta zuk, non hasi zenuen hau eta nork irakatsi zizun? Ni ganintzen Iruñera Mañoetak karrikan bazen zapateri bat, eta ganintzen arata behin batez eskatzera ja presa egongo ziren irakusteko. Miguel del Villar izena du berak, aski persona ona, bihotz handikoa, eta harekin egon nintzen 8 hilabete edo, pitxet goiti. Eta biztarte hortan nahitu nintzen hau lokala moldatzen. Berak irakatsi zizun gaur egun dakizuna? Berak eta eskarmentuek eta biziek, eta ezakit, baina bai, asmentan, bai, berak. Eta josten ere haitu nintzen biden arko hortan. Eta oroitzen duzu lokala irekitzen nuen lehen eguna eta lehen bezero? Karo, Miguelekin haitzen nintzelaik ja lan batzuk iten nituen. Hurbilenekoenak eta hola Iruñera eramaten nituen oinetakoiek eta jaiten nituen. Eta gero ere lokala moldatzen eginelaik, obretan nahi zirelaik eta hola nire etatorri, eta jendia pastentzen kanpotik eta ja maten zazkiten zapatak. Oineken ere ikitzekoa nuen, baina... Seinale honore. Beharra bazela. Bai, eta kurioso izan zen, gainera asmenta hartan jendia tortzen zen ez pare batekin, igual 5 parekin. Eta zu zapatagile izan da, fijatzen zara jendearen zapatetan? Bai, oinetako batek hau nitzerten du. Zer ematen dion garrantzie, bueno,
ja gastatu nahi duen edo ez, gastatu nahi baldin baduz zentzutan gastatu nahi duen. Bai, erten du, pistak maten du. Baztan pilotalekuan jokatu da txapelketa nagusiko lehen final aurrekoa, eta bertako bertsoaldien aukeraketa bat eskainiko dizuegu. Unai eta Joanes, Espainiako Gerla Zibileko desobiraketa lanetan ari diren bi laguntzarete. Lanean ari zareten hobi komunean, uste zenutena baino askoz gorpuzki gehiago aurkitu dituzue. Desobiratzen jarri gaituzte, ez dakitzen bat aditu, zuloa egin bera eta bera, eta ezurrak aurkitu. Lana akitu behar genduen, baina ezin da akitu, gorputz gehiago daude hemen da, norbaitek faltako ditu, gorputz gehiago daude hemen da, norbaitek faltako ditu. Zulo honetan pasa ditugu, aste hauetan orenak, zulatu eta zulatu ari, bukatu ezin direnak. Ezur pila bat aurkitu dira, erdi ustelak gehienak, orain bigarren lan aurkitzea, hauen izena bizenak. Orain bigarren lan aurkitzea, hauen izena bizenak. Lanerako etorri gera, horrek ez du ezer txarrik, ez tegu falta borondaterik, ez tegu falta indarrik. Familietan pentsatu eta nago kezkatu xamarrik, ezur pila bat dago hemen baina, ez da ezurra bakarrik. Ezur pila bat dago hemen baina, ez da ezurra bakarrik. Etorri ginen eskutan hartuz, mailuak eta aitzurrak, uste genuen hemen zeudela, lehengo arrasto apurrak. Naizta topatu ditugun hauek, bakarrik izan ezurrak, hemen ageri geratu dira, kontatutako gezurrak. Hemen ageri geratu dira, kontatutako gezurrak. Alaia eta honintza, suhiltzaileak zarete. Maiz, duzuen ordutegi eta txandekin ederki bizizaretela entzun behar izaten duzue. Atzo, istripulari batean lan egin behar izan zinuten jendea ateratzen. Naizta denbora gozatzen dugun, ta ez dugun
inoiz galtzen, eta lagunek esaten duten, zuen lan guzti hau alzen. Gertatzen dena kasu batzutan, zaila da hitzez azaltzen, eta etxera joandakoan, barruko sua itzaltzen. Batzuentzako gu bizi gara, lan gutxi egin da bapo, baina guztia zailtzen denean, denbora dugu kontrako. Sarria darra jotzen digute, gorputzona dugulako, baina bizitza ez da erreza, egutegitatik kanpo. Egutegia gorri kolorez, naizta ikusi atsegin. Egun guztiak ez dira berdin, kolorez dira desberdin. Norbait itzaltzen bada parean, naiz egin mila alegin. Etxerakoan pentsatu ohi dut, ez dudala aski egin. Zua hasten da txispa batekin, eta gero zenbat neke, iraun dezake ordu bete bat, edo eta aste bete. Gure egunak kontatzen dira, gure gandik kanpo merke, deskantzatuko ez pagendu igual, erotu eingo ginateke. Errebelazio bat bezala. Zuk helburu zenituen? Zaila da, ez? Helburu handi eta txikiak izan daitezke. Bueno, simple bai nahi nuela kontzentratuta kantatu, ariketa oso jolastia, baina aldi berean oso teknikoki exigenteak ziren, orduan kontzentrazio hori mantendu nahi nuen. Eta gero esateko zirrikitua bilatu eta bertsoak aprobetxatu, ez? Bukaerako bideia horren zerbitzura egon. Argiago ikusten dira. Eta bereziki ariketaren batean sentitu zara oso gustora? Esango nuke gaia entzun, gaia gustatu, humorez baino mamiz, zeresana topatu eta gaina oso energia onduna, konexio ona sumatu dut Joanesekin. Zortziko txiki hortan, la txapelketan askotan kostatzen zaigun, aingura horietatik askatzea kostatzen zaigu, eta hor behintzat sentitu dut zorbaldetan pixu gutxixeago neukala. Ariketa berriak ere bazteuden, 6 puntuko mota, eta gero puntutan ere aritu zarete. Zortziko txikia bukatu orduko, saiatu naiz pixkat beste kode mental batean jartzen, gaia polita iritu zait, Unai Agirre iritzen zait puntukara, bestela ere bai, baina puntukarako oso lagun egokia eta bikaina tokatu zaidala, orduan ondo, ariketa hori izugarri gustatzen zait plazan,
Eta txapelketan beti izan diot halako errespetu bat, baina gaur nire buruari agindua nion, beldurretik baina ilusiotik gehiago izan behar zuela jolas horrek ere, eta gustora ditu naiz saltxan. Eta ero seiko moza oso ariketa maitea dut, maiteenetakoa, baina istua da orduan, horren bilen esan nahi nuen guztia eta esan zitekena neurriaren barruan edo esan ezakena orekatzen saiatzen, eta bertso batzuetan gozatu dut eta... Eta horrengo txampa orain Amurrio. Ze gogorekin zoaz? Azken batean oraintxe jaso dut berria eta, pozik joango naiz eta nago. Ilusio handiarekin joango naiz, lanean jarraitzeko lagunekin, bertsokideekin elkartzeko gogo handia daukat. Babes hori sentitzeko, eskutik helduta sentitzeko eta helburu personaletik arago zerbait kolektiboago egiten eta bilatzen dugula jakinik hori taldean gozatzeko ilusia handia dakat eta gero Amurrion ere gure onena eta jarrerarik onena eramaten saiatuko naiz. Ondo, Alaia, eskerrik asko. Eta zorionak berriro. Joanes, semea eta Alaia gurasoa zarete. Zu, Joanes, sex shop edo denda erotiko batean hasi behizira lanean. Lehen lan eguna duzu gaurkoa. Denda ireki behi duzu eta zure lehen bezeroa sartu da. Alaia, zure gurasoa. Zer esan behar zaio gaurko kasu horri, kuriositatea daukazu jatorri, irrifar bat ahoan bi musuak gorri, animo esatera etzara etorri, animo esatera etzara etorri. Animatzera nator, gustura, ta zure koloreak kolpez txuritu da. Nik ere sumatzen dut azpian azkura, nola etorri zinen bestela mundura. Nola etorri zinen bestela mundura. Hori entzun dut eta belarriko mina, amak kontatu nahi du pasarte zikina, sekula enintzake jaioko jakina, jostailuekin ari izan du bazina, jostailuekin ari izan du bazina. Jostailu premia dugu, nik eta senarrak, zikinetik deus ez du horbeko aparrak, nola taia diren arraro xamarrak, probatu alnitzake bolatxinatarrak, probatu alnitzake bolatxinatarrak. Bola egiten ari zait, gainera benetan, satisfaierrak daude berapenetan, zer nahi duzun idatzi papertxo horretan, ta oparituko dizut urte betetzetan,
ta oparituko dizut urte betetzetan. Magia topa dezan ebaren saietxak, honekin bete leizke amaren ametxak, ondo ezagutu ditzan alu baten ertzak, ekarri liburu bat zure aitarentzat, ekarri liburu bat zure aitarentzat. Unai, goizero hartzen duzu kafea Iñakiren tabernan. Bada astebete irakoji ohi duzun egunkaria Iñakik ez duela ekarri. Hemen zer pasatzen da ondo nabarmendu, tonto xamarra dala ala ematen du. Negozioa dezu ederki zuzendu. Kafia garestitu eta prentsa kendu. Kafia garestitu eta prentsa kendu. Barra iskinaraino, joan pausuz pausu, gero prentsa guztia fusilatu usu. 2 ordu terdi ere pasata dauzkazu, orain lerro artean irakurri zazu. Orain lerro artean irakurri zazu. Neri zer erantzungo, hor bertan zegon zai, izurratuko zaitut, egon zaitez lasai. Pixka baten badoa hemendikan unai, egunkaririk gabe kaferik ez dut nahi. Egunkaririk gabe kaferik ez dut nahi. Ba ez dizut esango, geratzeko barka, nahi badezu ondokora, joan zaitez bueltaka. Baina hori bai bertan ez daukate marka, ze ondo ilustratzeko garaia badata, ze ondo ilustratzeko garaia badata. Harri nolako lanak egiten dituzu zapata dendan? Pues denetai pixket, konponketakin harremandu dagoen edo zer gauze. Izaten alda zapatak betiko konponketa horiek direnak zola aldatzea talako historiak, edo arrailtzen delaiko konpontzia, baina hortik aparte larruekin tablarea hitzen naiz. Orduen larruekin itentut gehiago lan personalizatuek. Eta gaur egungo gizartean badago, ez? Erabili eta botatzeko ohitura hori eta zure kasuan konponketak egiten dituzu. Kalidadea garrantzia emango dionak, erosikotu oinetako on batzuk eta horri bizi luzatu nahiko dio. Orden horrek bai, konponduko du edo zer gauza sortatzen zaiona, baina bertze zenbaitzun kasuen bai da igual maizago konsumitu nahi du, modan arabera edo estetikan arabera, orden igual olako persona bati ezakit interesatzen altzaio ere oinetakoa lehenbailen austia, hola badu eskusa bat bertze zapata bat erosteko, ez? Eta normalean konponketak egitera doan bezeroaren perfila zein da, nor joaten da olako eskariekin? Normalki heldu dena, bezero bezala heldu dena da etxeko ama. Ama, amatxi, dena delako ama.
eta ez baita ezpada bere lanekin, betxeko bertzen horbaitena. Baina perfil guztietako jendiak konpontzen du oinetakoak. Ez delakoz bakarrik zola aldatzea eta punto. Hor izan daiteke, zer dakit nik, molestatzen diola, zakit, behaztiaian minartzen duela. Konponketan afera arron zabala da, zakit. Eta zein da, noiz baiten egin dizuten eskaririk arraroena, xelebrena? Hau izan intentuzu lan personalizatuek. Orduen, zer dakit nik, bere egunean erte batea torriz zaiten tipo bat, zerriltze kontuetan haitzen da, eta zerriltzean dabilenak erabiltzen du nabal berezi batzuk hortako bakarrik. Orduan, nahi zuela estutxe konkretu bat nabal horiek altxatzeko, ez? Edo bertze baten kasuen, gizon hau haitzen da pintatzen kanpoan. Oleoken itentu bere kuadroak, eta uriai baldin badu, hortzen muga bat duelakoan edo, bere gunean eskatu zaten, alako motxila arnez giserako bat guardasola kontu eta kanpoan pintatu alizateko. Bai, holako gauzek. Jendeak baloratzen du artisau batek egiten duen lana? Haunitzek bai, beti bezala izain de baloratzen ez duenik, eta gehiago gelditzen gara horiekin, baina bai, gehiengoak bai, errango nuke bai ez. Alaia eta Unai, behiki kiroldegian eman duzue izena elgarrekin. Makinen artean nondik hasi ez dakizuela zaudete. Hainbeste daude eta non hasi ez dakit. Horretan esplikatzen ezin lagundu nik. Normalean haste naiz kafe makinatik. Hori non dago nere ez dakit oraindik. Zuk indarra behar dezu nik abiadura. Aulkian eserita nagoni gustura. Bigilatzen dituzu hau horita ura. Guk osatuko dugu alperrenen kluba. Denak ari baitira gaizki begiratzen. Gu ikusi orduko burua giratzen. Eliptikan ari naizia deliratzen. Nikola egotia ez desiratzen. Medikuak esan dit etorri nadila. Eta ni laguntzaile gertuko abila. Alai etorri zera, baina zeren bila. Bizikletak ez aldu hautsita gurpila. Eman ta eman eta ez doa aurrera. Orduan bertan lasai geratuko gera. Turmaletean egin nahi nuen karrera. Hemen txearitzea aukera nobeda. Kilometro askokoa baita turmaleta. Eta nahiko baldarra dugu bizikleta. Beste hori ez aldago muskuloz beteta. Nik ere asko dauzkat bai baina gordeta. Nik askoz nahiago dut niregan fitnessa. Muskuluak bilatzen ez dezu erreza. Argatik egingo dut dozena bat pesa. Ilean un Kristo dauzkan esplikatu beza. Gordian unaik dauzka zuk dituzu biztan. Aurki aterako naiz igual telebistan. Korrika egiten du hori bai tximistan. Lehenengo izango naiz karrera ziklistan. Joanes eta Agin foru zainak zarete. Zuen txanda amaitzeko denbora egiten ari zarete, autoa behar ezten lekuan utzita. Beste polizia auto bat hurbiltzen ari zaizue, nagusiarena da. Doble filan jarrita, kafe bat hartuta.
Turnoa behar baita hasi eta buka. Lotxarik ez dugula ezin da izkuta. Alperrak izatea ez da gure kulpa. Horrela jaio ginean mundu honetara. Ta ala joan gara bertatik bertara. Polizia ez dena irakaslea da. Bombero izateko alferregi gara. Kotxearen kapoan ipurdia jarri. Eta kontu politiak kontatu elkarri. Nagusia heldu data ipurdia larri. Baino bera ere hola egoten da sarri. Guk ere baitiogu ari ikasia. Soldata ezer egin gabe irabazia. Nik ere izan nahi dut nere nagusia. Poliziak herrian haze garrantzia. Hiru zerbezarekin heldu da gugana. Eta tokatu zaigu kriston panorama. Zenolako mozkorra gainean daukana. Lasai nagusia da ez da zure ama. Harreman ona dugu nagusiarekin. Beti edaten gabiltz ekin eta ekin. Eta hor datorrenez zerbeza horrekin. Proba egin dezagun alkohol probarekin. Ea zeinek ematen duen gaur gehiago. Apustu kontuetan ni oiuta nago. Hortan den nagusia gainetik handago. Arrek whiskitik ere egiten du trago. Beraz joango gera danok berehala. Gure kuartelilora afaltzera ala. Kuadrilla ona gera ta beraz normala. Azken tragoa berak ordaindu dezala. Besteroek presa eta izaten dute edo nola jasotzen zaituzte? Badire kasueko lakoak, ez? Eta zenbait zuten suertatzen zaitzu, gainera, igual lanpetu zauduen garai batean, eta lakoetan zaila da. Gero ere, haunitzei pasten zaiete, igual, karri bar dutela zerbait ere konpontzera, eta kostatzen zaiote ikeragarri, eta jak hartzeute ondar momentuen. Eta gero ere bada jende bat, hain ongi portatzen denan erekin, luzatu aitzineko lan batekin, igual denbora desente gona izelako, ez ziote entregatu behar nuelaik, Torden hori ere hartzut kontutan, tartzen dut, prisa duzuleiken erran eta... Zuk zapatagile bezala, nun erosiko zen dituzke zapatak? Zakit, nire hori arrun zaila egiten zait gomendatzeak, nik gomendatu baldin batzut dan ere kriterioetatik. Eta nik konsumo kontu pentsamentu bat dut, ekonomia kontu pentsamentu bat dut, eta kaso zuk ez duzu hortik pentsatzen, orden, zakit, nahiko zaila egiten zaitu gomendatzea, ez? Baina nik gehiago egiten dutena da, hartu kontutan batek zer erosi nahi duen, zer bilatzen duen, zer erabilera eman behar dion, eta gan ulertzen pixke bat zeintzuk diren bere kriterioak, eta horren arabera lagundu pixke bat, ez? Idealena izan litzekela pixke bat gastatzea. Baina beste batzutan egia da, badaukagula ohiturez merke eta on batera erabiltzeko eta... Merke eta on, hori utopia bat da. Eta baldin bada merke eta ona, seinale modu esklabo batean produzitu dela. Materialak prezio bat du, zer dakindik, eman dezagun, baituen joskura guzti jogoi denbora da. Horrek ere prezio bat du. Materiala eta denbora,
minimo bat egon behar da. Ez bada minimo hortara jatzen, norbaiti etzaio sosaman. Zure abestelako negozio bat aurrera ateratzeko, errex dago hemen bizi eta lan egitearena? Gauzuk apostu bat iten balen baduzu hemen bizi nahi duzula, asumitu behar duzu gauza honitz utzi beharko dituzu alde batera. Zuk apostu iten balen baduzu hemen nahi duzula lana, eta ez badagona ez baduzu maite, sortu zure gustokoa den zerbait, eta karo, horrek eskatuko du zailtasun batzuk, baina behintzat aizara zure apostu hortan zuk nahi duzunetik, ez? Orduan galtzen duzu gauza batzuk, irabazteko bertze batzuk, ez dakit. Iñaki eta Alaia, telebistako programa bateko aurkezleak zarete. Sare sozialetan kritikak azaldu dira, erranez zuen itxura fisikoagatik zaudetela bertan, eta ez zuen gaitasunengatik. Iñaki, Alaiak sareetan kritika horiei erantzuteko asmoa duela erran dizu. Guk itxuraren labela, baduguta ze koktela, esaten dute horrexegatik, hartu gintuztela, jakin beraiek bezala, erantzun zenezakela, baina Alaia ziur altzaude ez dela horrela, baina Alaia ziur altzaude ez dela horrela. Naiz aurkezle dotorea, ikasten ezin hobea, ez dut berezi beste hainbeste, baina ta ordea, aztuta heiter bordea, enaiz egongo gordea, nik defendatu egin nahi nuke nire orea, nik defendatu egin nahi nuke nire orea. Ezin dugu disimula, olako asko dugula, gure aurretik zenbat joan diren, ezin da kalkula, haien iseka eta burla, hortan ez sartu sekula, ta erakutsi bestela ere merezi duzula, ta erakutsi bestela ere merezi duzula. Jartzen digute arreta, ta inbidiz daude erreta, nire kolkotik endu nahi nuke guapa etiketa, egin nahi dut ariketa, ez onartzeko iseka, nik iruzurti sindrome ura gainditu dut eta, nik iruzurti sindrome ura gainditu dut eta. Agin eta Unai bikotea zarete. Agin, Gabonak badatozela eta Unaik familia kontuak utzi eta Gabonetan oporretan joateko proposamena egin dizu.
Pateta oliasko gizen, otxuta gaude serbitzen. Gabonak ala dira etxean izan eta izen. Ni zurera joan nintzen, giroarekin larritzen, zure etxea ezagututa nien aizarritzen. Zure etxea ezagututa nien aizarritzen. Ezote dezu nabari, entzundazu adi-adi, iaz zu eta aurten ninoa hori nere sari. Naiz egan naizta igari, aldegitea gurari, kontu berdina aditu gabe zure izebari. Kontu berdina aditu gabe zure izebari. Etxekoen konpromezu hori utzi dezakezu, azken urtean bazan nahikoa zekementazezu. Izebarekin zaudezu, zenbat keja eta mezu, baino zuk ere kontua sarri esan izan dezu. Baina zuk ere kontu iguala sarri esan dezu. Nik ez dut esan inola, baina ez dio ajola. Ezagutu dut zuen etxean dezuten eskola. Bazkatzen nazute ola, bai jakila bai alkola. Gero amonak esango dizu gizena nagola. Gero amonak esango dizu gizena nagola. Onintza eta Joanes lagunak zarete. Onintza beti ibiltzen zira kexaka, lana dela, etxe bizitza dela, udal erabakiak direla. Joanesek egan dizu, beti kexaka bai, baina ez duzula horren augean ezer egiten. Denean daukagu traba, beldurra eta ikara, ta ustez dena erreza duen, belaunaldia gara. Ateratzea plazara eta sortzea zigrara, baina sofatik altxatzea ere oso gogorra da. Baina sofatik altxatzea ere oso gogorra da. Beraz sofaren ertzean, kojin baten babesean, pentsa ezazuzuk zer egiten, duzun jabetzean, lanean
etxean, kalean udaletxean. Gurpilak ez du buelta ematen, eragin ezean. Gurpilak ez du buelta ematen, eragin ezean. Piztu dezaket makina, eta zabaldu dotrina, Twitterren dena baita erreza, denontzat jakina, kontua eta zikina, badaukat nire izkina, ta gero ondo etorriko zait besteek egina. Ta gero ondo etorriko zait besteek egina. Sofan eserita ariz, posturako modoz zabiltz, eta gainera kritika egin, duzu gogo handiz, Twitterren lasai egin hitz, lanera behin zein bi aldiz. Historia aurrean biziko ginen, zuengatik balitz. Historia aurrean biziko ginen, zuengatik balitz. Nik ikusita herrialdekakoak zelakoak izan ziren, bi esango ditut, bi izen, Maider Arregi eta Sarai Robles. Ez da pentsetan inor faltan hartuko dugunik txapelketan, ez? Hori eurreko komentarioak izaten die beti, hau ez doa, bestia ez doa, eta gero txapelketak eurrea inala hori apurbeta aiztu egiten da, eta da... Ez, gainera uste dut lekua dena lortu duten hoiena, ez? Eta hoiek entzutera joan behar dugula, eta ez dula balio, ez? Balu, balego, eta ez. Niri gustatzen zaidana da, hori, txapelketa aurtengo zerrendan badudela aurpegi berriak, gazteak, adibidez, Bizkaitik, Gorka Pagonabarraga eta Aitor Bizkarra, eta ez dakit gustatzen zait beti pertsona berriak nola sartzen diren ikustea. Dagoela rekambio generazional bat, nahiko nabarmena, ez? Nire edade bueltako jendea, salbo batzuk ezin dutelako, oraindik bertan bera utzi beraien parte hartzea, jendeak behar dituelako, ezta, edo txapelketak behar dituelako, ni uste sartu dela jente oso gaztea eta oso prestatua. Hainitz faltan botatzen aldira, ez bada denak berez, hola da eta hola izan behar du, ezin mugatzera behartuak gira, baina hainitz gelitzen dira, ustez, lekuaz luketenak ere txapelketan. Izen batzuek noski nabaituko dugu haien urtsuna, nabaituko da, baina orain nik esango dut niri esaten zidatena. Zuek txapelketan egon berzen duten, gu gutxi genuenen, da nik gutxi genuen hori esaten zidaten, orduan ni ezin hasiko naiz orain beste izaten, zuk txapelketa hortan egon berzen nuen. Nik uste dut daudenak ongi daude, gogoak imaldin badude aurrera, eta tabladoa zenbat berritzen dugun, finaleko tabladoa zenbat berritzen dugun. Eta nik entzun monoke bai gustora, Xabatila Arregi. Donibane Garazira iritsiko da txapelketa nagusia datorren asteburuan. Bigarren aldiz jokatuko da bertan kanporaketa bat. 2001ean Baugan zineman eman zitzaion hasiera txapelketari, eta bere lehen txapelketa nagusia zuten 6 bertsolari aritu ziren kantuan. Tartean zen Arkaitz Goikoetxea Oiartzuarra. Saio hura gogoratzeko, Himalaiari buruz kantatu zuen puntu erantzuna ekarri dizuegu.
elurrak estali du gazteen ametsa. Arriskutsua baita Himalaia ertza. Askotan gertatzen da, naizta guk ez pentsa, elur zuri-zuria bihurtzea beltza. Zuek horrela ikusi eta... Bueno, txetxe! Kaixo? Kaixo. Zer moduz? Ongi baino, gauza bat. Atxatxe deitzari uzten badiozu. Zergatik? Manera ere hola deitzen hasi delako. Bueno, normala, bai derroso izen polita da, baina HH beste kategoria dauka, beraz? HH deitzen jarraituko du. Bueno, zer ditu? Kontxa beroa ustutzen, zen ere 2013ko Elizondoko kanporaketan izugarrizko hotza egin zuen, eta ni prestatut etorri naiz, bai. Ez zuen hainbesteko hotzik egiten, baina ni bazter batean egon eta ize korronte bat zeban, eta goixo-goixo naiz, beraz? Pozik. Saioa bero junda. Bai, gainera, frontoia berreskuratzea, ez da, txalo zaparaden oi hartzuna, bueno, soinu teknikarintzat ez da oso ona, baina txalodromoak tope emateko, hori baita, onena, usten detela, antxe urrutira, Xabier Amuritza ikusi dela. Oia. A ber, 1.000 aurpegiren artean, normala da baten batek Xabier Amuritzaren antza pixka bat. Zuk uste dezunik Xabier Amuritz ez detela ezagutuko? Eta beste gauza bat. Beira, baldauka bertsozale elkarteak zerbait egitea agurren iraupenarekin. Ez dakit, arautu edo egin berko lirateke, ez da? Nahi guztakit, 10ko handi batean, aite izena doinoan adibidez. Eski bestela ematen dute ez dakit, meza kantatzen ari direla. Urrengo saiorako proposatu. Bueno, ez dakit urrengo saiorako, baina urrengo bertsozale elkarteko batzarrean hoxe bai botako detela. Eta beste bat ideia badaukat, baina hau ja presazkoagoa da. Bueno, puntukako ariketan, ez dakite bertsonarik 8. bertsoran noiz iristen diren. Konpatriatek abisatu egin berko dien, nik ideia badaukat. Bai, bartu, eta hori, formula bateko badakizue, hori banderoi bukatzen duenean eta astintzen dutenean, horre gongo naiz nik 8. bertsoa dela abisatzeko. Zongo zera bandera bat. Nik gongo nahi, dikidaka emango nahi, eta primeran, ez da? Oso ideia. Bai? Bueno, banua, bueno, eskua emango dugu. Zer diot eskua? Besarkada bat, nahi honek ematen diteta indarra. Bueno, HH, segi ondo, Eutxiko jai. Venga, aio! Aio! Eskua hartu dizu. Indartsuago sentitu zara. Goiz berezia denean, pertsiana da beruna, ta ezin armairuan gorde, nire mamuen bilduma, beti ez dugu goxoki, hartu oi datorkiguna, ta gaur tunel amaiera, ere ikusten dut iluna, lehen sendo sentitzen nintzen, orain sentitzen naiz luma, baina esku gainean dut, amaren esku biguna, baina esku gainean dut, amaren esku biguna, gaur dut eskola handiko nire lehenengo eguna. Bestek ze esango dute, egingo aldi date traba,
denak ni bezain izuti, ote datoz eskolara, naiz pardela kendu dudan, kaka eginda nago jada, arnasa sakon hartzea, da onena behar bada. Ama adi daukat, nigan bere begirada, eskutan suman ezake, bere berota taupada. Eskutan suman ezake, bere berota taupada. Eskuak batuta sortzen, da arima besarkada. Eskolarantza goazta, zenbat ume garrasika, ni disimuloan sendoen abil negar antxika. Maistra berri bat daukagu, ta egin nahi diot bisita, bizitza ederragoa. Baita ausardiz bizita, ta eskua askatu dit, nik hartu dut ziur pinta, pentsatu nahi dut gaurkoa, dugula egun polita. Pentsatu nahi dut gaurkoa, dugula egun polita. Noiz baiten erortzen banaiz, eskua helduko dit ta.